Arredadek bretoieraren aldeko lasterketaren 10. edizioa ostiral honetan hasi da Lanionen eta datorren maiatzaren 16an emango diote amaieran Nantesen. Bretaina osoa zeharkatuko dute ekimen honen bidez eta guztira 2226 kilometroko ibilbidea osatuko dute. 2008an sortutako egitasmo hau korrikaren aizpa txikietako bat da eta 2 urtean behin ospatzen da. Korrikaren ereduan oinarrituta kilometroak salgai jartzen dituzte erakundeek zein norbanakoek eros ditzaten eta lekukoa eskuz esku eramaten dute kilometroz kilometro. Salmentatik bildutako diruaren erdia Diwan bretoierazko eskola sareari bideratuko diote eta beste erdia bretoierazko aisialdia sustatzeko ekimenak finantzatzeko erabiliko da. Era berean larunbat honetan La Pazen Oksitanieraren aldeko lasterketa Angelun amaituko da. Hori dela eta gazkoierazko ekoizleen azoka, hitzaldiak, zinema emanaldiak, musika eta erakusketak antolatu dituzte herrian. Bi ekimen hauetan korrikako delegazioak izango dira parte hartzen. Alde batetik La Pazen lasterketan maiatzaren 9an 2084 kilometroan hartuko dute lekukoa Baionan eta 2106 kilometroan Angelun izango dira gainontzeko hizkuntza gutxiagotuen ordezkariekin batera parte hartzeko. Bestetik, hilaren 16an Arredadegiko lekukoa hartuko dute Doñesen 2155 kilometroan eta Nantesen ere izango dira 2224 kilometroan korrika aizpekin batera azken txanpan lekukoa eramateko. Blusa eta nesken paseilloak Gasteizko jaietako tradizio zaharrenetariko bat dira, eta Andra Maria Zuriaren jaien jatorri herrikoiarekin lotura zuzena dute. 19. mendearen amaieran hiriburuko jaietan Gasteizko gazte taldeak elkarrekin joaten ziren zezen plazara. Normalean arropa ezikintzeko Arabako nekazari eta langileen laneko blusa tipikoak erabiltzen zituzten. Gaur egun ere arropa hoiek dira blusek eta neskek erabiltzen dituztenak. Gazte talde hoiek apurka batuz joan ziren, eta gaur egun ezagunak diren kuadrilla hoiek sortzen hasi ziren. Blusa eta neska kuadrilek hiriko erdigunea zeharkatzen dute musikaz lagunduta, eta jende ugari ibilbidea ikustera gerturatzen da. Bi paseillo egiten dira, bata arratsaldea hasieran eta bestea arratsaldea amaieran. Lehenengo urteetan kuadrillak txikiak ziren eta gizonek bakarrik osatzen zituzten. Urte batzuk igaro ostean emakumezkoenak ere sortu ziren. Eta gaur egun jada gehienak mistoak dira, naiz eta honek tirabirak sortu dituen batzuren artean. Urteak igaro ahala kuadrilla gehiago sortu ziren, eta arazoak ere agertu ziren. Izan ere 2016an 2 multzo sortu ziren, batetik blusa eta nesken batzordea eta bestetik federazioa. Azaldu zutenez arrazoia jaietan gertatutako eraso sexista baten ondoren paseilloa nola garatu behar zen eztabaidatzea izan zen. Gatazka handia sortu zen eta gaur egun ere blusak eta neskak 2 multzo hoietan banatuta jarraitzen dute. 2024an Gasteizko udalak bitartekaritza bultzatu zuen bateratzea lortzeko, baina ez zuen lortu. Hoiek horrela gaur egunera arte 2 multzo hauek paseillo desberdinak egin izan dituzte, baina aurten badirudi gauzak aldatuko direla. Zein da horren arrazoia eta zeinek bultzatutako neurria da. Bada Gasteizko udalak eta udaltzaingoak proposatutako neurri hau paseillo bakarra egitean datza. Bi egin beharrean, hau da bat arratsalde hasieran eta bestea amaieran. Azaldu dutenez arrazoi nagusia hiriko erdigunearen antolakuntza eta segurtasuna bermatzea da. Euren hitzetan, ekitaldia oso luzea eta masiboa da. Trafiko eta larrialdi arazoak daude, eta dena eremu kontrolatuago batean batzea bilatzen da. Beraz, dirudienez aurreko urteetan egiten zen ibilbidea aldatu egingo da, eta federazioak eta batzordeak ibilbide bera egingo dute. Horren ondorioz iraupena ere luzatuko da. Aditzera eman dutenez 3 ordu inguru iraungo baitu. Neurria hau ezaie batere gustatu blusa eta neska kuadrilla gehienei. Batzuek ezoiko bilerak deitu dituzte alternatibak eta irtenbideak aztertzeko. Esaterako Basatiak kuadrillak aurtengo San Prudentzioko jaietan pankarta batean paseillo bakarraren aurka daudela ohartarazi zuten. Hori gutxi ez eta ohiko kalejirak bueltatu gasteiztarroi bezalako aldarrikapenak oiukatu zituzten. Martinikos kuadrillak ere jarrera horrekin bat egin du sare sozialen bitartez. Sonia Díaz de Corcuera kultura zinegotziak azaldu duenez, neurria ez da inposaketa, eta azpimarratu du ekarpenak baloratuko dituztela, eta akordio batera heltzen saiatuko direla. Laburbilduz, oraindik ez dago argi zer gertatuko den aurtengo Gasteizko jaietan, baina udalak argi dauka ezinbestekoa dela paseillo bakarra izatea. Oraindik argitzeke dauden kontuak beraz, ibilbidea eta ordutegia dira.
Taupa mugimenduak Eusfera ekimena abiarazi du ostegun honetan. Eskolatik kanpoko haurren eremuak euskalduntzea du helburu, eta horretarako maiatzaren 17 arte egingo dituzte jarduerak Euskal Herri osoan jarritako 156 euspazioetan. Aurkezpenean azaldu dutenez, gizarte aktibazioa indartzeko sortutako ekimenetako bat da. Taupan argi dugu, helburu nagusia euskararen erabilera sendotzea eta horretarako aukerak eskaintzea da. Euskara gero eta gehiago erabiltzea aldera berriz, ezinbestekoa dugu gizarte aktibazioa. Eta helburu horrekin hainbat proiektu jartzen ditugu martxan, bai nazio mailan, bai sektoreka. Eta gaurkoan, eskuartean dugun Eusfera ere testuinguru horretan kokatzen den ekimena da. Izan ere, gurasoak aktibatzea eta haiekin elkarlanean aurren inguruan euskarak presentzia gehiago izatea bilatzen dugu. 100 udalerri inguru batu dira egitasmora eta aurrek ingurune euskaldunagoa izan dezaten nahi duten familiek parte hartu ahal izango dute. Horretarako herrietan euspazioak sortuko dira, euskaraz hitz egiteko elkargune aproposak. Hala, gurasoekin elkarlanean aurren testuinguru linguistikoan eragitea da proiektuaren xedea. Adierazi dutenez, norabide horretan aurrera pausoak eman nahi dituzten familiei baliabide tresna eta euskarazko espazio berriak eskainiko dizkiete, eta baita abiapuntu eroso bat ere euskalduntze prozesua hasi nahi dutenei. Baliabide horien artean, besteak beste miru dago, 11 ikus daitekeen aurrentzako saioa. 50 urte beteko dira urten, Pantxoak eta Peiok kontzertua eskaini zutela Santutxu auzoan, hori gogoratzeko Joserra Etxebarriarekin eta Zaloa Lekuerekin egin dugu hitzordua. Karmelo ikastolan batu ditugu biak, batak 1976ko kantaldi antolatu eta aurkeztu zuen, bestea aurtengo kontzertuaren antolakuntzan izan da. 1976ko maiatzaren 8an antolatu zuten Euskal Abestien kantaldia Santutxun eta Joserrak ederto gogoratzen du garaiura. Nola baita esateko leherketa bat bezalako herri movimentuena. Gure aurrekoak egin zuten lan hori guztia eta justo gu errelegu hartu gendu. Orain gazteak da bizan bezala, baina mobilizatu zen auzo osoa. Hemen Berriotxo, ondino, ez zan, orain dan bezalakoa. Eta hori dana bete izan. Pini ziren aulki pleglabeleak horrek egurrezkoak, plegatzen direnak, eta ansartu ziren gitxi gora bera 7.000-etik 8.000 personara. Futbol zelai bat, dana bete-beterik, eta eskina batean zegoen, eszenarioa. Orduen, 7.000 persona biltzeko zeo zer egon zan movimentua. Hori ez da normala. Ze urtetan izan zen, 76an Franco hil berria, eta pentsatzen gendun euskara utxez egin behar gendun ezer bat. Eta festivala zegoen antolatuta euskara utxez egiteko. Ez bakarrik kantariak, aurkezlea be bai, eta hori izan zen posible 76an, baina hori izan posible auzoa bizi-iri zegoelako. Nik betidanik entzun izan dut, eskuta izan zala auzoan, orduan oso gauza potente bat, jende asko bilduz izan zuena. Nik esango nuke gaur egun guk dakiduna, baina mama aitite edo gurasoi entzun bat dala, Nik aitaren bitartez, amaren bitartez ere bere garaian eta aipatuta eta bai, baina aitaren bitartez askoz gehiago jakin izan dut, zuzenean galdetuta, Ia momentu horiek nola bizi izan zituzten, zer egin zuten, nik neba nagusia daukat, eta neba bai egon zala txiki izan da. Orduan, beraien oroitzapena da, aldeik behar izan zutela, kontzertu batera joan eta aldeik behar izan zutela, ume ezagunak hartuta be, orduan, ura izan zen, esekulen ez dutena astuko. Joserra bezalako pertsonei esker, orain askoz gehiago dakigu, eta lehen 4 gauza, 5 gauza jakingo genituzke, eta gauza askoz gehiago ekarri zuen ekintza horrek. Dena ondo zijoan musika etenarazi zuten arte. Ikurrina jarri zuten inguruan, orduan legez kanpokoa, eta Espainiako poliziak kantaldia bertan bera utzarazi zuen. Oso ondo gogoratzen dut, eta ez memoria ona dekotelako. Hori gertatu zen maiatzaren 8an, ni izan nintzen privilegiozko lekuko bat, oholtza gainean nirekin ez ziren sartu, eta hilaren 9an
idatzi nuen artikulu bat anaitasunerako kontatzen nik ikusitakoa, orduko estilora. Ze, orduan, zentzura, aldez aurreko zentzura zeukan aldizkariak. Eta orduan, esan gabe esan da gauzak dauz. Pantxo eta Peioren agertaldia bukatzera zijoala, zenbait polizia agertu zen Garabi inguruan, buru oskol eta guzti, ikurrinak entzeko asmoz. Esan beharra dago, ezen horretarako aurretik eginiko zenbait saiok porrot egin izan zutela. Baina azkenean, jendearen txistu soinuen artean, haietariko batek bere helburua lortu zuen. Ordurako Mikel Aboa hasteko zegoen, gauaren iluna, gauaren gris iluna, gauaren arre iluna heldua zen. Fokoak pizturik zeuden eta kantariak ez zuen nahi ez beste aldean ezer ikusten. Baina atzeko aldean poliziak sartuak ziren eta erasotzen hasiak ziren. Jende aurrentz zetorren zurezko aulkien gainetik baia lasterketa dantesko batetan, zaharrek, gazteek, ezkonduek, ezkongaiek, emakumek, gizonezkoek, haurdunek, haurgabeek, haurrek eta bestek parte hartzen zutelarik. Jolas lekuko irtera guztiz txikia zen eta jendeak ezin izan zuen irten. Horrelako gertakarien aurrean erreflexionatu egin behar dugula uste dut. Noren edo zeren erruz gertatzen dira, zer kalte egiten zuen han zegoen ikurrinak, eta guk, edo gu bigarren mailako herritarrak gara, eta hau diodanean Juan Carlosek Kataluniara eginiko bidaia datorkit burura batez ere. Katalan bandera toki guztietan agertzen zen, Espainiako estatuaren banderarekin batera. Besterik behar alda esaterik. Garaiko kantaldiak moduan, Joserraren artikulak ere mende erdia beteko du aurten, eta hain zuzen ere, Pantxoak eta Peiok Santutxun emana izan dute kontzertua. Eurek inpaktatuta geratu ziren hemen ikusi zutenarekin. Batetik arrakasta izugarria eta bestetik trinskantza bildurgarria. Eta nahi zuten hori gogoratu. Horregatik antolatu dute eurek. Euren zeretik eskaera izen da 5 festival. Zergatik 5? Bostan bakotxan bere ezaugarri oso importantea duelako. Eta Santutxurena da lehenengo izan zela eta gainera izan zela bombazo bat. Bomba bat izan zen. Gero jendeak ere eskatzen hasi da, Eta hor pentsatu da, agian, konbeniko zitekeela, kantaldi batzuk eskentzia eta gure ibilbideko puntu esanguratsu batzutan, eta pentsatu dugu, alako berbisita bat edo egitea, Santutxun. Guri heltzen zaigu beraien bitartez, eta beraiekin lan egiten duten taldearen bitartez heltzen zaigu, eskaera bat. Beraiek kontzertu batzuk berriro ere errepikatu nahiko lituzketela, eta lehenengoa Santutxuneko. Eta orduan, lantalde txikitxo bat jartzen gara martxan, eta erabakitzen dugu, beraiek eskatutakoa betetzea. Alik eta, hasiera baten ez genekien lekua bermatu genezakeen, nola egin genezakeen eta, baina jarrik ginen martxan, auzo honetan gauzak horrela egite ditugu, jendearen bitartez eta auzo lanean eta orduan sortu genuen lantaldetxoa, eta holantxe izan zen. 5 hamarkadaren ostean auzoa batu egingo da Pantxo eta Peio berriro ikusteko. Sinestezina, gauza sinestezin bat, lagun guztiekin, ze kontu da ez bakarrik orduko 7.000 horiek zirela auzotarrak edo ingurukoak movida hortakoak, baina ezko orain danak dira horkoak. Eta horiekin egotea olako leku baten eta eurek nola emozionatuko diren, eurak, hori izango da emozioen leku bat. Nik berdin espero dut. Uste dut dela emozioen leku bat, non jende pilo bat tamalez ez dagoen, baina beste asko badago eta hori eskerrak emateko da. Azken finean errelebo bat hartu genuen guk bere garaian, guk ere errelebo daukagu, gazteak daude atzean, eta nik uste beraiek ere ikusi behar dutela hori. Santutxu auzoa izan baldin bada, auzo garrantzitsu bat, herri ekimen guztietan eta dana dalakoak gaur egun horrela dala ere ez demostratu dugu. Orduan, hemendik aurrera ere, errelebo hori eman daiten eta gerora ere eskertzea aparte, eta beraiek ikustaz aparte, ez duen emozioekin eta uste dut oso garrantzitsua dela berriro ere identitatera, kultura batera, hizkuntza batera eta bueltatzea. Eta gure gazteak, aportatu urrutiago ditugun gazte horiek, berriro ere gure nortasunera
gerturatzea. Horregongo da eskertza bat, belaunaldi bati eskertza, irudikatuko dugu errelebo bat, eta irudikatuko dugu aurrerantzean ere badagoela lana, zeregina eta etorkizuna badaukagula, herri bezala, eta gure hizkuntzak eta gure kulturak ere baduela gero bat. Baina batez ere esango nuke dela eskertza. Eskertza aldarrikatu nahi dana. Eta gero beraiei ere aukera hau emategatik, eskatu ziguten mesedea, baina posik egin dugu eta hortxe doa devoluzioa. Eta auzoari, kasu honetan nik uste dut auzoari ematen diola berriro ere, oxigeno puntu bat, eta indarra eta arnasa, eta nik berriro ere ezango nuke garrantzitsua izan dela ikustea, berriro ere indar metaketa bat ere badagoela, edo badagoela jende bat, gauza batzuk posible egiten dituenak. Ilusio itzela dago. Gizona jaikin util, atzarren aztetan eskatil, horrotarako dei eginaz, irrintzi bat dabil. Pasaiako Itsas Festivala maiatzaren 14tik 17ra izango da, Pasaiako badian, egurrezko itsasontziak eta nabigazio tradizionala ikusteko aukera izango da, eta artean hemen atzean daukagun San Juan baleontzia. Pasaia Itsas Festivala da 2 urtez behin Pasaiako badian ospatzen den itsas jaialdi bat, eta egurrezko ontzi tradizionalak elkartzen diren topagune internazional bat. Guk ospatu nahi duguna da, bai Pasaiak eta bai Gipuzkoak daukan itsastartasun izaera hori, askotan ahaztu egin zaigula edo galdu egin zaigula, eta hori da pixka bat festivala egiteko arrazoi nagusietako bat. Hau 2 urtez behin ospatzen da, eta guk beti izaten dugu dela 2 eremutan ospatzen den festival bat. Badaolako itsasoan gertatzen diren ekintza batzuk, eta daude lurrean gertatzen diren ekintzak. Noski, edonor ongi etorria da festival honetara, eta badaude itsasoz parte hartzen duten eskifaiak, tripulanteak, etortzen dira Irlandatik, Holandatik, penintsulako beste toki askotatikan nabigatuz, edo beraien ontzi txikiak ekartzen dituzte, egun horietan festivalan elkarrekin nabigatzeko. 4 egunez osatutako festival bat da, eta egun bakoitzak bere berezitasunak ditu, kontzertuak daude, nabigazioak, gastronomia, eta ekintza asko, familientzako, haurrentzako tailerrak eta bar. Aurtengo berezitasuna da, orezko gonbidatuak Kanada izango dela, eta hori guretzako bereziki albaolarentzako oso berezia da. Ze bada ja urte asko dira, aigala gu gai hau lantzen Euskal Herriak eta Kanadak urtetan izan duten harreman hori. Eta aurten Kanada izatea orezko gonbidatua justo San Juanaren botadura izan ondoren guretzako berezia izan da, eta horregatik datozen ontzi handi horiez gain San Juanare izango da festival honetako gonbidatua. Horrek esan nahi du, San Juana bisitagarri izango dela, bisitan etortzen diren ikusle guztientzat, barrura sartu ahal izango da, eta egongo dira segurazki bisita gidatuak ondo ulertzeko San Juanaren historia guzti hau. Horrez gain, San Juanari lotuta egongo dira 2 espazio berezi, bata Albaolan ikusi izango ahalko dela San Juanaren eraikuntzaren erakusketa, aurkikuntzaren historia kontatzen duena, eta bar, eta beste bat izango da San Pedroko Lonjan egongo dela eraikuntzaren argazki erakusketa bat. Nola hasi zen, lehen aldiz bakila jarri zanetikan, ondorengo eraikuntza guzti hau.
korrika amaitu bada ere, 13. egun bat irudikatu nahi izan dugu eta horretarako mezugilekin elkartu gara. Oraingo honetan Aitzol Gil de San Vicente Endaiarrerekin egin dugu hitzordua, mezuaz, mezugilez eta euskararen berpizkundeaz solasteko. Hasieran egia sorpresa izan zela eta pixkate nasketa bat emozioena, zalantza edo harridura ere, baina gero behin pixkat aurten transmititu nahi izan dena ulertuta eta aurtengo proposamena ere zein zen ikusita, poz handi bat ere bai, badelako ekimen bat niretzat oso polita izan dena txikitatik, eta honek beste modu batean bizitzea ekarri digulako. Eta baita ere ardura edo zalantza hori nola agertu hainbeste jenderen aurrean, zer esan, baina nik uste dute oso gauza polita izan dela. Nik uste dut garela 7 gazte euskararen alde egin duguna gure heinean, baina ez beste gazte batzu baino gehiago. Nik uste dut jende asko izan zitekeela, edo gazte asko izan zitezkeela mezugile aurtengo planteamenduarekin. Guri egokitu zaigu, baina nik uste dute guk ere hori genuela buruan. Ez hainbeste gure burua ordezkatzea, baizik eta Euskal Herrian ere, euskaltzalea den gazte guzti horiek ordezkatzea. Eta nik uste dute testuak aipatzen zituen gorputzak, eta nik uste dute gu zazpiak agertzearekin bakarrik, zazpi gorputz horiek agertzearekin bakarrik, bat zeudela mezu batzuk ere pasatzen zirenak, testua irakurri aurretik bertatik, ez? Alde batetik Euskal Herria 7 lurraldez osatutako herria dela, eta 7 lurraldeetan naiz eta errealitate desberdina izan, borroka desberdinak izan, herri bakarra osatzen dugula, eta uste dut hori gorpuzten saiatu ginela Bilbon, eta bestetik gazteak ginela ere, ez? Eta modu hortan ere badela gazteei mezu bat ere, ez? Gazteok ere bagarela euskararen borrokaren parte eta izan bar garela, eta ez lekukoa hartu behar dugula ere bai. Soitatik, Urepeletik, Tuteratik, Endaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin dugu. Gorputza zen modu bat, nik uste dut hainbat ideia ere biltzeko, ez? Eta gorputz bat garenean esaten dugunean, ez? Komunitatearekin lotuta dago, guke baina genuelako adierazi euskara gara hortan ez dela euskara naiz, edo bat dela komunitate oso bat biltzen duen borroka bat dela euskara, eta alde hortatik komunitate gisa ere beso zabalik egon behar garela, gure herrira datozen jende guzti horri, edo gure herrian bizi eta oraindik euskarara hurbildu ez diren horiei, noski baldintza material egokiak eta hori guztiekin batera euskara dela guk herri bezala eskaintzeko dugune altxor politenetako bat, eta badela ere komunitate batetara sarrera. Eta orduan, komunitatearen azpimarratu nahi izan genuen, modu irekian ulertzen dugulako guke euskararen herri hori, eta euskal komunitatea ere irekia izan behar dela uste dugulako. Gorputz bat garen hortan ere, zazpiak bat garela, eta nik uste dute korrikak ere erakusten duela hori. Pasatzen dena agian euskararentzat zaiak diren tokietatik, igual toki euskaldunagoetatik, baina toki guztietan sortzen duela zirrara, toki guztietan sortzen duela atxikimendua, eta herri gogo bat pizten duela euskararekiko pasatzen den toki guztietan. Eta herri bat garen hortan ere, hemendik 500 metrotara pasatzen da urtero korrika, Santiago Zubia gurutzatzean, Euskal Herriak mugarik ez esaten dugunean, edo Tuteratik pasatzen denean. Badirela errealitate desberdina, baina bat garela. Eta pixkate gorputzak, hainbat ulerkera edo izan ditzake, eta nik uste dute testu hau ere bakoitzak daukan errealitatetik edo bizipenetatik irakurtzen, ondorio ezberdinak atera ditzakela ere. AEKak 24. korrika euskararen pizkunde berri baten abiapuntu izatea nahi zuen. Txinparta bat, Atarratzetik Bilbora milaka lagunek bat egin zuten euskara gara lelopean, eta 11 egunez olatu indartsua sortu zen. Baina korrika amaitu ondoren komunitateak indar horri eusten aldio. Nik uste dut badagoela orain pizkunde berri baterako gogo bat sortu dena, eta justu orain oldarraldi judizial betean, abiatu dena euskararen aurka auzitegietan, eta pixkat egoera guzti horren aurrean badagoela hori aurre egiteko nahikoa indar, nik uste dut.
herri hontan, eta korrikak ere erakusten digula hori. Ze herri hau zertarako gai den elkartzen garenean, desberdinen artean. Nik uste dute herri gisa aritza esaten dugunean, bai esaten dugula 7 lurraldeak kontutan hartuta aritzea, baina baita herri honen osotasuna kontutan hartuta aritzea. Eta nik uste dut korrikak erakusten duela herri honen gehiengo bat, soziala, politiko-instituzionala, kulturala, belaunaldi artekoa, badagoela euskararen aldeko borroka hortan aritzeko prest. Eta nik uste dut korrika badela hortan erakusle bat, hemendik aurrera egin behar dugunarena ere bai. Argi dago Euskal Herrian errealitate ezberdinak bizi ditugula. Aitzol Gil de San Vicente Mezugia Hendaiarra da. Pizkunde hori nolako haute da Hendaian eta Lapurdin? Nire pertzepzioa da badagoela loratze bat, agian gehiegi esatea da, baina badagoela berpizte bat, behintzat Hendaian nik horrela sentitzen dut, herri mailako dinamikak badaude, gazte asko daude, ikusi besterik ez dago ere Ipar Euskal Herrian herri hauteskundeetan euskaltzaleek eta abertzaleek izandako gorakada. Nire ustez badago pizkunde bat iparraldean ematen ari dena eta korrikak ere hala erakutsi du. Nik 3 tokitan ditut aukera Lapurdin korrika egiteko, Baionan oroitzen naiz korrika egitean, justu Santi Espiritu zubian burua buelta eman eta betea ikustea zubi hori pixkat izan zen, agian atera garela bazterretik edo guri eman nahi izan diguten txoko hortatik atera eta plazaren erdia gaudela eta betetzeko gai garela, eta beste herri askotan ere, kanbo ikusi da jende asko, eta Hendaian ere hala izan zen, gaueko ordu txikitan pasatzen, eta jendetza zegoen, jendetza gurutzatu genuen muga. Nik hori da nire pertzepzioa, eta uste dute daudela eta gazteei begiratuz, ikusi besterik ez dago ere, ikasleak ere euskararen alde egiten ari diren guztia, sehaskako ikasleak azterketak euskaratzen alde egundaka ikasle mugitzen dituen borroka bat da, baina nik uste dut ere beste saietan ez dela bakarrik agian euskal komunitatean, baina baita lehengoan adibidez aipatzen zuten elebidunean, eskola publikoan, agian EHZ eta orkestera joan eta gazte pila bat ikusi, euskal musika taldeen kamisetekin. Ez dakit, nik uste dut zabaltzen ari dela euskara ere iparraldean, bai gure eremuan, baina baita gure eremutik haratago. Nik bintzat positiboki ikusten dut, baina agian nire pertzepzioa da.